Larun batean jokatu zuen takek EVA Ligako 8. jardunaldiko partidua Pielagos taldea izan zen aurkaria Usabalen eta 72-73 puntu bakarragatik galdu egin zuen partidua. Jonas Aldegi hemen dugu, asteleheneroko gizan laburpena egiteko ongi etorri. Eskerrik asko. Puntu bakarreko aldez galdu zuen partidua takek. Bukaera gainera polemiko izan zen, zer gertatu zen partiduan? Bueno, partida guztia burrukatua izan zen, beraiek fisikoki oso talde indartsua ziala bagenekin, eta planteatu genuen izan zen trampaz jositako partidua, ez? Defentsa mota ezberdinekin, nolabait aurkariek jakinetzaten nola atakatu ondo, ez? Eta, hori aprobetxatuz, partidan onginen denbora guztien, bakarrikan bukaeran etzala gure aldea atera, ez? Eta bategatik bagazen ginen. Pielagos taldea aurkari gogorrenetako bada, liga honetan dagoen aurkari gogorrenetakoa, fitxaketa asko egin ditu, taldea ongi prestatu du, diruz ere beste taldeak baino aukera gehiago dauzka, nolako taldea da? Bada talde bat, dituna pare bat jokalari erreferente jokoa sortze aldetik, eta gero ditu bi hiru jokalari oso ondo daudenak fisikoki, pare bat estatu batu hartartean, eta orduan kalitate aldetik beste munduko ezer ez dian arren, duten gaitasun fisikoagatik diferentzia markatzen dute. Gure kategorin baude taldek bere imainara iristen direnak, baina oraingoz gauzak ondo ateratzen ari zaizki eta aurretik doaz. Esan daiteke 5-6 jokalariekin jokatzen dutela, baina 5-6 jokalari horiek oso maila altuko jokalariak direla. Aurrekontuari begira, taldeari begira agian takek talde txikiagoa izan dezake, baina aurre egiten jakin zuen, partidu parekatu izan zen, eta hortza zorroztuta aterazten taldea kantxara. Bai, dudik gabe, hasieratik esan daiteke gaina lehenengo laurdena gure aldekoa izan zala eta garbi erakutsi zala ez zala izango paseo bat bere egintzako. Tolosa etorri behar duen edozeinek partidok irabazteko borrokatu egin behar dula eta alas izan zen oso gogor hasi ginean, atzen sekulako lan egiten eta berei partidun sartzeako zazitzein arren, gure pare bat akatxekin ez, behar baino lehenago sartu zian partidun eta bigarren laurdenetik aurrera markagailun atzetik joan ginen. Inoiz ez ziren abantaila handirik ez zuten inoiz lortu, baina beti joan behar izan genuen boix ez. Atzetik eta lan egin behar izan genuen gogotik. Alaxe da bai, lehenengo laurdena, 16 eta 13 bukatu zen 3 puntu goitik, hori da berdintasunaren adierazle, talde handiago baten kontra asmatu zuen taldeak, baina azkeneko minutuko gutxek edo eragin zuten porrotori. Bai, dudik gabe. Esan bezala, partidu guztiko lanari esker, laugarren laurden aurretik jartzea lortu genuen, eta odolotza eduki bartzan momentun, odolotza eduki genuen ez, baina saskira begira ez genuen asmatu, pare bat baloi galdu genitun, erason ere aukera garbiren batez genuen aprobetxatu, eta beraiek aprobetxatu ez zuten arren, azkenengo jokaldian bat gora gindoa zela jaurtik eta faiatu ondoren, epaiek errebotean falta bat bitatu ziguten aurka eta bi tiro libre izan zituzten eta bi tiro libre hori esker partia irabazial izan zuten ez, bitik bi. Epatu beharra dago, jaurtik eta libreak sartu zituen jokalariak, behatzitik bi jaurtik eta zituela sartuta, ordura arte, eta azkenengo biak sartu egin zituela ez. Sorte txarra ere bizkat esan daiteke izan zela ez. Estadistiki begira Usabalen taldeak gogor agertu zen iazko denboraldian, esan daiteke EVA Ligan jarraitzaren oinarria Usabalen jarrezela lehenengo urte horretan, aurten bigarren urtea da EVA Liga honetan, etxealo partidu jokatu ditu taldeak eta 3 galdu. Estadistika ez da aldekoa, kasualitate hutsa da. Ez dakit, espero dut baiet, espero dut kasualitatea izatea eta pixkanaka partiok irabazten hastea Usabalen, zuk esan bezala ezinbestekoa izango da maila mantendu nahi baldin badeu. Taldea ez dut uste maila txara erakusten ari danik, Valladolideko Universitatearen kontra jokatutako partiduak alde batera utzita, partidu hartan ez genuen gure maila eman, baina hortaz aparte uste dut taldeak Usabalen erakutsiko dula irudiona eta kontutan hartuta lehengo neontzan giro bikaina, zaletuk lagundu zuten guztia, horrelako giroakin eta horrelako jarrerakin nik uste partiduk aterako diala aurrea, eta bai, espero dut kasualia izatea oraingoz. Taldea ongi dira lanean, puntuak hortxe daude, lau partidu irabazi ditu, beste lau galdu, 7. postuan dago sailkapenean, arriskuturik urrun oraingoz behintzat, baina beste estadistika adierazgarri bat izan daiteke, 2 partidu galdu direla azkeneko minutuetan, azkeneko segunduetan, eta hori ere ez dela komeni noski. Bai, dudari gabe. Ez dut uste danik, ez gianik talde bat, azken minutua kudeatzeko arazo larriren bat deguna, baina egia da, bi partidu horiek, eta, Valladoliden kontrako ere lau batik galdu genuen azken minutuan hortxe ibilita,
ez dugula asmatu azkenengo minututan erabakiak hartzen, eta alde positiboa da, hortxe egon gara partidu guztietan, eta eduki dugula partidu asko irabazteko aukera, ez? 8tik 7 partidutan hortxe egon gara, ez? 4 irabazita 3 puntu bategatik edo 4gatik galdu ditugu, baina kudeaketa hortan zer asmatu beharko dugu edo autokritika txiki bat beharko dugu, ez? Jakiteko zer egin hurrengo partiduetan ez dadin gertatu hori. Aurreko astean Mondragon Unibertsitatearen kontra Arrasaten irabaztea lortu zen etxetik kanpora taldea hobeto dabil, hori da, garaipen hori eskerra dago sailkapenean erdialde horretan, etxean galdu egin da esan bezala eta hurrengo astean Easoren kontra jokatuko du Donostian urtea amaitzeko azkeneko partidua. Komuniko ditzake ez, Gabonetako atsedenaldi horren aurretik partidu irabaztea. Dudari gabe. Gabonetara jutea 5 irabazita eta 4 galduta sekulako zea ona da, emaitza ona da. Eta zaila dan arren, ze Easo Donostin ere, gu printzipioz Euskal izan marko genuke bezala oso taldeko gorra izan ohi da, saiatuko da partidua ateratzen. Lehengo urtetik pare bat bajada dituzte, eta taldean ikuste ez dela lehengo urtean zan bezain sendoa, joko aldetik. Guk esan daiteke, gure maila ematen baldin badugu, partio honeteko aukera edukiko dugula, eta irabazi ezkero, sekulako poza, Gabonak lasai pasako ditugu. Estadistike begira 8 partidu jolastu ondoren Lander lasa da, saskiratzaile honena taldean 129 puntu lortu ditu, beti ez da puntu gehiena lortzen dituena taldeko jokalari honena, baina esan daiteke bere oinarriari jarraituz, gainerako estadistika begiratuta, lana banatuta dagoela eta talde lana ari dela nabarmentzen aurten. Bai, dudari gabe. Denboraldi hasieran genuen duda zan, ea bai Landerrek, bai Beñatek eta Josu eta Telmok ez, diala etorri dian jokalari berik, ea nola onartuko zituzten edo hartuko zituzten beraien paperak ez, beraien rolak talden, eta garbi gelditu dana bikain hartu dituztela, jarrera bikaina daukate, lanen gogorra idia, eta, talden involukratzea lortu dute, taldeko partaide dira, eta, giro honen gabiltza, talden ez dut uste giro txarra da honik, beraz, horrela jarraitzea espero deu, bakoitzak bere lekua zein dan oso garbi izan, lana gogorrin, eta Gabonetatik aurrera, Gabonen aurretik dagoen partida irabazi, eta Gabonetatik aurrera, horren justu dabiltzan partida horiek irabaziz geho, emaitza oso onak lortu ditzazkeula garbi daukau, eta ea lortzen dugun. Hortxe ikusten dugu partiduetak azken segundutan gertatu zena, azaldi guzti nola bizi izan zen hori, azkeneko segundutan gertatutakoa. Azkenengo segundutan bizitakoa, hor ikusten da tiro bat nahiko erraza ateraztuterak aurkariek, utxe egin eta kaiet esan daiteke jokalariaren bila jontzala reboterako, baina guain ikusita, ez neukan ikusita irudia, ez zait iruditzen falta da nik. Eta horre paiekin zantzuten azan, eztabaida bat beraien artean, ea denboraren barruan izan zen falta edo ez. Falta baldin bazen, denboraren barruan zela denek genekien, baina hala ere, zaletu guztiak oiu gintzuten, etzela, azkenean bitiro eman zizkien aurkari, eta saskiraketa. Nire ustez, erabaki hori baino, asko zer erabaki txarragoak eta larriagoak hartu zituzten epaileek gure aurka. Ez dakigu nahi eta nahi gabe izan ziren, baina ez zuten asmatu dudari gabe, etzen berain partidu horrena izan, eta hori izan zen, partidua borobiltzeko hartu zezaketen erabakirik okerrena, ez denak kontentu jondarren, duda eta oso dudosoa zen falta bat, pitatu eta partidua bere egin alde. Hauxe da partiduak eman zuena puntu bakarragatik galdu zuen, Jon, eskerrik asko, laburpuna egitera etortzagatik eta beste bat arte. Eskerrik asko. Eta orain, partidu amaieran entrenatzaileak eta jokalariek egindako adierazpenekin utziko zaituztegu. Genukan gaurko partio oso gorra izango zala, aurkarik maila fisiko handia dauka, eta gu talde txikigoa izanik burrukatzea tokatzen zaigu, eta partiduk eremu gogor bat eraman barra uzkau. Azkenen gure partioa indeu, gure ritmoa markatu deu, baina ezin izan deu azkenen garaipena lortu, puntu bakar bat ez galdu deu, baina nahiz eta galdu eta zapore gazigo zauki, beti pozik olako taldeen aurka konpetitzeko gai gelako. Aurrean genukan taldea fitxaketa ez osatutako talde bada, botere ekonomiko handia daukana, eta gu herriko jendekin osatutako talde izanik, beti fitxaketa hori aurreiteko maila handia eman behar deu, jokalarik gaur asko burrukatu dute, eta txapelak endo arroka, bereiek kantxan erakutsi duten borroka horren aurren. Amaiera, egia esan, epailean erabakia pixkat eztabaidagarria izan da,
baina nik uste partidua guk galdu deula aurreko jokalditan. Bi eraso segidatan utxin deu, eta bi erasoiek asmatu izan bagenitu, azkeneko jokaldi horrek etzun garrantzirik izango. Eta bueno, lanen jarraitu beharko dugu eta bere aurrengo amaiera estu horretan garaipena lortzea. Partida oso txukun egin dugu, hasieratik bukaeraino. 10 bera jungea eta buelta ematea lortu dugu. Azkenen uzakit arbitrongatik, bi tiro libre horiek galtzea. Nik uste argi eta garbi kanpon zehola, eta pena bat. Ekipo hona zan eta partida txukun egin dugu, baina garaipen gabe. Arrasatetik iraztetik egin zen, eta ekipo oso hona zan, bigarren postun zehola, eta pena bat. Lea oso denbora txukuna egitea egiten, etxe bakarra irazi dugu, kanpon denak, eta bain gaude lau jarriko gea, segarren postun edo, baina nahiko txukun, aldutako partidak gutxigatik izan di eta ondo.